ahotsa.info. Brutakzio topaketak izango dute izena eta sistema kapitalista patriarkararen kontra aritzeko bitartekoak eskaintzera datorren ekimena da. Bitarteko hauen inguruan hausnartu, formatu eta bitarteko hauek zelan praktikan martxan jarriko ditugun eztabaidatzeko helburuarekin antolatzen ditugu. Sistema batean bizitzera kondenatuta baldin bagaude ere, nola egin aurre guzti honi, ez? Eta hortan aritu nahi dugu hiru eguneko gitarau oparo horretan. Horregatik uste dugu gazte mugimenduak beti izan baldin badu ere, irudimenean sakondu egin behar dugula eta pixka teoria horretatik haratago jo behar dugula, ez? Eta orduen horretarako praktikako esparruak iriki behar direla, eta uste dugu topaketa horiek izan daitezkela kriston aukera gazte guztiek bertan sormenari eta buruari eragiteko eta hori dena praktikan jartzeko. Gazte hone irudimena eta jarduna praktikan jartzeko sei bloketan banatuko dugu hiruegunetako egitarau hau, eta horretan bai sakonduko dugu pixkat desobentzearen esparru horretan, eta jakiten ze arrisku dituen egiten dugun horrek, ze puntu ditugun esplotatzeko ditugunak, eta horretarako eztabaida irekia izango da, ez? Bestetik ere desnormalizazio tailerra egongo da, eta hor pixkat azpimarratu nahi genuena da egun normal batean egiten ez dena nola egin dezakegun, ez? Eta horri buelta batzuk eman, nola apurtu eguneroko normaltasun hori, nola apurtu eguneroko patxada. Bestetik, komunikazio gerrilla izango litzateke hirugarren blokea, bloke honetan, pixkat kalean aurkitu ditzazkegun edozein elementurekin ere, pixkat irudimena lantzea da helburua, eta horrekin komunikatzeko modu desberdinak bilatzea, bai, sormen tailerrari ere eskainiko zaio esparru bat, eta bertan gazte mugimenduaren irudimen hori, ez, sustatzea aldera, sorkuntza bilakatzeko aukerak zabalduko zaizkigu. Kanpo proiektzioa ditzen den beste arlo bat izango litzateke, eta hor pixkat egiten dugun guzti honek, ez, garrantzi berezia uste dugu duela jendearen gana iristerakoan, eta bereziki gure esparruan gazteengan, ez, iristeko, ordan, pixkat horri buelta batzuk eman eta nola gainditu, ez, dugun amildegi hori jendearen gana ez garelako iristen eta bide berriak bilatzearena. Eta azkenik, talde mikropolitika izango litzateke, eta hor pixka bat kolektibo bat garen enean, guk ere gure egunerokotasunean egoki dinamizatzeko, botere harremanak saihesteko, eta militantzia ereduen gaineko hausnarketa bati begirako zalantzak eta barre argitzeko aukera izango litzateke. Errez gain, aukera kulturala ere eskainiko zaigu, aisialdian ere egongo da beta bakoitzak esparru ezberdinetan nahi duena egiteko, eta hori izango da pixka bat hiru egunetako eskaintza. ahotsa.info.